Bueno, orain irati beste bi pertsona datoz. Animazioko bi ikasle, egunon, Estefania eta Kamila. Bueno, behinik eta behin eskerrik asko etortzagatik. Egunon. Bueno, zemuz, ondo, nerviok, fokok, jendia. Bai, nerviosa pixket, egiz ezan. Ez nuen podcasta izateak gune nuen, espero, hainbeste kamara. Bueno, ondo. Bueno, esan duen bezala, animazioko ikaslek zeate. Bai. Eta gure lehenengo galdera izango zen, zeatik aukera uzute animazioa ikastea, ze bultzatu izue? Ni lehen ilustrazioa egingo nuen, baina animazioa zegoela... Bai, kontura hau Bai, eta esan ez nuen birritan pentsatu, deuna. Nei beti gustau izentzat animaixue, orduan hau da zentro publiko bakarra Euskal Herrixen animaixue hola eskaintzeuna. Orduan, bakarrik pagable ikenun, porque gratis da. Ulertze dugu. Bai. Eta, bueno, 3 hilabete hauek idarte, gutxo horrein nola baloratu goztintuzke? Ni oso ondo. Bai, nire bai. Zeren, ez dakit, klase jatorra gara, oso ondo... Oso ondo mate geha, eta klasiek, azkenin gutxi geha, 4 bakarrik geha gure klase. Orduan, bai. Bai, pina egin dugu. Bai, oso pina egin dugu. Gu pentsak gehiago hasi ginela. Gu 11 hasi ginen eta 7 bukatu dugu. Oh, wow! Exigentzia. Baina, bueno, gustoa denak. Ez dut duz esan dute handikan? Ez dezu bukatu esan du. Bueno, En proceso. Hombre, bukatu zeio. Vale, bueno, gero bakoitzak euskara nuni jaso zuen, etxen ikasi zuen, eskolan, gozazte. Nik eskolan. Zeren, etxan, nire ama Mirandakoa da. Eta ez daki euskaraz baina, eskolan. Bueno, ni Mexikoko naiz, orduan nire ama hizkuntza berez erderie da, baino gero asko egin hasi naiz. Orduan, aite zuten bezala, oso euskalkizia dugu. Irakasle asko digok. Bai, Batxilergune bai, eugenitun pare bat, eta oso zerrarraputze dut ja. Bai, jarratu dut. Bai. Bueno, ere, elkarreztatu guzti egin diziegun galderakin asko geha, baina, lehendabizi, zein da zuen animazio film edo telesa gustukoen. Eta bat bakarra ez berezue erabaki, Nik estudio bat. Estudioza gustoko dut. Estudio Ghibliren animazioak. Politenak diruditzen zaizkitan, zeren, ez dakit. Dena oso polita dago, eta paisei simple bat, nola, kuadro bat dirudi, eta oso polita da. Atzo podcasteko eginen prestaten hor, zurra jaten honen. Oh, wow, eske... Oso dukaunun, ea, ikusten hauket? Bai. Baina, bai! Eze ama, zi politia. Eta mila aldiz ikusi alduzu eta berriro guztoko izango dizu. Gaina, dazkizu pilo bat, ikusten zuen eta esan eske bakoitzan bestea baino eharrakoa da, segero bueltatzen dut. Dena. Maravilloso. Zuria, Pisket zaie, nire, esango dut peli favoritu eta serie favoritue. Igual, gehixen gustatzen zaten pelikulie, igual, Estudio Ghibli ez ezateatik, Perfect Blue izango zen. Oso peli guapu da, uste tontxeken du debela Netflixetik. Baina oso txungure bada. Bai. Batematek ikusten nahi bau, ez da mu guapo. Eta, serie gogokoena... Avatar. Avatar. zein guztu honak dituzue. Bai, zintxan ez ezatea. Milani. Zintzan ere bai adoro. Claro. Bueno, bakaldu inoiz. Bai, Euskal Hitza. Bakoitzak guztuena, zelurena. Karramarro. Ona da, ez dut pentsa. Karramarro oso divertigarria da, ez dakit, eta beti nahasten nuen karramarro eta olagarro, eta egin nuen nola broma tipo bat, zeren beti esaten nuen karramarro eta pentsaten nuen olagarro bat dela. Karramarro, olagarro, zuntzun.
Eta hori. Nik esan behar nuen Maitemindu dala, nire hitz gogokoena oso dramatiku dalako, zin maz. Baina, eta iruditzen zat euskeri oso hizkuntz dramatiku dala, en general, oso hitz dramatiku dazke. Baina gero akordau naiz, ikixinun lehengo hitz euskeraz txingurria izan zala. Akizton grazi xein dit, orduan niguen txingurria. Bude, hola. Euskara besti guztoko bat amazue? Gehien zurekin batera. Zeren udaen hori, uda... Recordar? Bai, eskerrik asko. Nik ez dut musika asko haitzen euskeraz, egiz esan. Baina igual izarren hautza, hola, politia dalako, tristena honin neharritxeko, eta pozina honin haitzeko edozein gure txikitzeko zerien opening, rollo, One Pieceko opening euskeraz edo. Ai bai, eta klasean beti hori. Salalarrik abesten. Da, un bucle. Eta bitxo pixu. Uf. Bai, oia... Baina, bueno, Bai, eta... Bai. Eskerrik asko, etortzeagatik. Zuei. Denak erantzutera. Eta, bueno, urrengo kurtson, claro, lehenengo mailako zate. Bai. Urrengo kurtson berez. Ale.